Garazik zeliakia du, diagnostikoa kostada jaso zuen eta glutena bere elikaduratik kentzea berriz jaiotzea bezala izan zen. Gurekin da Garazi Urkola. Garazi, zuk haurtzaroa ondo igaro omen zenuen, eta 11-12 urterekin iritsi omen ziren bestelako kontu batzuk, ezta? Zer gertatzen zitzaizun? Ba, bueno, haurtzaroan ere nire guraso beti esaten dute komunea oso ondo ez nintzala juten, ez zen, horrein kakak oso politak ez dira, baina, bueno, gainontzen niek egia da, nire haurtzaroan hori zamena dela oso haurtzaro polita, eta beste eztertan ez zunera egiten, orduan beti izan gauza bat, ba, bueno, ez da ezer izango. Eta gero 11-12 urterekin edora, nintzen oso nekatuta aurkitzen, eta esitezkiten analitikak eta egiten, eta lehenik ateratzen zaiten tiroidesa, agertu zaiten alde batetik. Baina, bueno, hasieran hortzen eta zanekea, baina, bueno, ez genekin oso ondo, ba, bueno, jungo geha aztertzen. Eta pixkanaka, ba, 13-14 urterekin, udara baten, bapaten, hasi nintzen diarrea pila bat eukitzen, buruko min oso handiak eta diarrea, baina bihurtu zen izatea normala, goizen esnatu eta 8 aldiz jutea komunea. Pixu asko galtzen nuen, noski normala bezala, denbora asko pasatzen nuen komunen kasi egunero, eta tripa oso puztuta, buruko minak, sabela gaizki, eta gaizki animikoki ere izan zen bajada handia, jetxera handia, eta orduan horra segin ama mediku gehiokin, eta digestibok eta endokrinok, eta beste psikologoan ere bilin izan zen guztia gestionatzeko, izan zen oso gogorra, eta azkenen komplejua izan zen dena, zera batek esatezun gauza bat, besteak beste bat, besteak esatezun ez, hau begiratu diogu eta ez da izango, ez beste hau begiratuko diogu eta ez da izango, ba, nerviok izango dira, eta nerviok izango dira, asko oso exigentea izango da, eta... Zuek zeundeten horre erdian, etzen egiten zer gertatzen zen, baina alako batean, espezialista batek aholkatu zizueten glutena kentzea. Behin proba batzuk egin eta gero, lehenago jendeak ere kanpotik eta esatezian, ni daukatilo bat zeliaka dana, eta eske berdin, eta glutena eta huet izango, baina medikuak ezer esan gabe, eta azkenik ja digestiboak proba batzun osten esan zianen utzi glutena, bueno, jazta. Berriz jaiotzea bezala izan omen zen. Bai, baina bapaten izan zen, vamos, inaukanalako ezakintasun bat eta ama deitu zian ere esan ez Garazi, medikoak deitu dit. Zeliakazea, utzi glutena jateaz, bueno, hasi nintzen egarez, ez dago, jazta, bukatu da. Eta momentu ez denon glutena jateakin bakarri bukatuko daudena, eta bukatu zen. Pentsa. Eta bukatu zen. Anabelek galdetu du lehen, ez da, segituan etortzen omen den aldaketa hori, eta zuri entzun da, baietz. Esango genuke, ez da? Bai, batez ere, ni hasi nintzen abaritzen 2 astera, hobekuntza handia, hasi nintzen komunera ondo juten den da hola, ni esaten ez, gotzen ez, dena maia argazki bialtzen, ama, ze pasada, osea, eta segituan hasi nintzen energia pila bat edukitzen, lehenengo hilabetetan, hasta loa irregularitu zuten, energia pila bat naukan batean, eta gauza pila batekin nahi nituen, eta negon superpozik, eta izan zen, bai, berriro ez da bizitzen, alare ondo, hasi nintzen guztiz aurkitzen, eta nabaritu nun ja dena hobetzen zijoala, 2 urtera edola. Eta azken urte beten ja oso ondo. Baina bai, segituan, aldaketa segituan izan zen ere kason. Eta elkartetik elikadura bat edo dieta bat gomendatu omen zuten, zer gomendatu zizuten? Bai, nire kasun digestiboak berak esan zian, bueno, hemen dazkagu 5 edo 10 minutu eta gomendatuko izu jutea elkartera, han asko zobeto esplikatuko dizute dena, asko zobeto esplikatuko dizute ze neurri hartu beharko dituzun, eta egin kasu beraiei. Eta orduan elkartetik esan ziaten, ze ohitura hartu etxen, gomendatzen ziatela etxeko irinak eta ugirrailatuak eta hauek baztertzea, baldin bazan, kontaminazioa bera ere alik eta gutxin, egon zedin lan egitea, eta zer egin behar nun, zerrez, emantzaten zerren, holako liburuxka bat, glutena ez daukatela baieztatzen zuten gauzekin, eta gero ere ekintzaten eta parte hartu nun, eta jendea eta ezagutu nun, eta aipatu duzu, aurretik batzuk esaten ziotela, nire alabak badu hau eta izan, eta zure inguruan gero nola gauzatu zen guzti hau? Nire inguruan... Behin diagnostikoa hartuta, zure aldaketa hori ikusita. Ziren izan zen pixka sorpresa eta ere zalantza. Horren beste gauza bezala santezkiguten lehenagotikan, konfiantza guztiz etzegoela egia esan. Ni sentitzen nun, baina realmente igual edozein izan da, ezin dezuen espatula erabilizte zuten,
Osa, nola honek egingo dula ondo egitea. Eta hasieran gehiago zen, guazen ikustea, pixka bat olan ikuste komonka batekin, baina gero oso ondo jaso zuten. Ja gero inguruak, azkenen ingurua ere kezkatuta zegoen, bai familia, lagunak. Orduan, pixkanaka ikusi zutenen, benetan horrekin ondo negola, benetan denak buelta eman ziola eta ondo aurkitzen nintzala, geroztika noa india gehiena zaintzen diatenak. Eta dozintokitagoa zen ez dutena garazi, baina zuk aldezuntoki baten, Eta, pixkanaka. Eta duela urte batzuk, sare sozialetan kontua sortu zenuen, bertan errezetak egiteko, ez da? Bai, hasiera baten ikusle bezala. Zeba, negoen pixka bat galdut, atera inun kanpoa, eta zaten un, ni joa oporretara, Valentziara. Valentzian, zen igaldetu behar diot, zertan, janta, nola egin, eta igual jatetxe gutxi batzu balkartea ibidez eta banek izkin, baina hoxe, eta hasi nintzen Instagrametikan, ere kontu pertsonaletikan, saltxeatzen, eta ikusi nun zeudela 10.000 kontu, gauza hau eta zitzaitezten, orduan jartzen zenula, Valentzia singluten eta gertetezkizun gauza pila bat, orduan algoritmoan jolasoi ulertuta esan nun, ingo beste kontu bat, eta osatuko den ere Google zeliakoa, eta horta zerbait behar detenen errezetai dagokionez eta jatetxei dagokionez, osasun gauzetarako medikuak, mesedez. Hortik sortu nun, eta gero pixkanaka, hasi ginen igotzen, baina oso modu anonimaton, zekiten 5 lagunek, eta jija pixka, baina, gehiago zare horren parte, eta egia da, jendeak eskatu zontzizkera tarteko dago errezetaren bat, edo, igual da, ez dakit nondik adia sozian norbaiteka, Donostira noa oporretan, eta zetok igomendatuko zeniake. Eta zerbait hola, baina, oso modu txikian, gaur egun jazetera biltzen, ja gero behin saretzea, ja, oitu nintzanen, eta moldatzen hasi nintzanen, ja, nire kabuz gauzak topatzen, eta ja, sare hau pertsonala izan zen, eta inguruak, galdera hauek erantzute azazkan, ja geroztik ez dut erabiltzen, baina momentun, Aizu garazi, bukatu aurretik, bizi-zu guazeneko aktorea zara. Bai. Euskal Herriko gaztetxo asko dituzu begira. Zure ustez gaur hemen esandakoak balio dezake beraiek ere zerbait ikasteko? Bai, batez ere, deitu ziatenen aurreko asten etortzeko, hasiera baten urduri esan ez dakit, nahiten gaina genezkan hor estrenoa beste, eta lagun batek esan zian garazi. Pentsatu igual etxen dago, umeren bat, zeliakoa dana eta gaizki dela pasatzen ezin dulako gluten ijan, eta azkenen esan dugun bezala sozialki eragiten du pila eta lanketa handi bat egin behar da, eta daude adin batzuk oso zaila dana hoi egitea, zentzaten seguru pozik ikusiko zaitura eta esango du bitu. Bazeniko bat ere zeliak eta bizitzea dago. Seguru ez, balioko du noski. Aizu, eskerrik asko benetan.